Denakin harremantzen eta egunero nire gaitasunak superatzen. Empatia asko, ze azkenean zuk bakizu beste pertsonak zeraien bizitzen. Agian dituzu bizitza desberdinak, baina hemen barruan bakoitza daka paper berdina. Presiorik gabeko paradisu bat, gure esku artean. Alda ezinak zarete paradizue ordezkatzinak, zertitzaten dizue gabe, bide horretan garena gara, dugurarekin. Maite zaituzten oro, maite zaituzten oro, bihotza ertzeraino. Eskertzeko modurik maite zaituzten oro, bihotza ertzeraino. Porrotx bizitatu gintuenean, asko poztu nintzen, azkenan da pertsona mitiko bat ezagutzen duguna guztiok, eta ikustea Euskal Abenturan izan da postasun oso handia.